Egunon eta ongi etorri txorienera beste astebete aurretik eta errezeta pila bat. 10 zehazki. Konkretuki 10 errezeta ekarriko Bai, eta aina izango dira 5 luzeak, 5 motzak. 2 gozoak, behintzat hori bakigu. 2 gutxienez. Eta 2 tradizionalak gutxienez. Zema gehiago? Famatuenak, bai, famatu bat entzako 2. Eta jazta, galdu. Eta horrekin segiaz. Dana izan diogu, dana kontatu diogu. Gaurkoan gozoak, astelen gozoa data. Bai, eta ni jarraitzen du gozo mailan, bakizu azken aldean, nola niko, trampantojo samar nabilela, eta ingo ditut horrelako, nola ditzen diodan, jogur eta mango arrautza batzuk. Arrautzak? Arrautzak, bai. Itxura emango dio arrautza itxura bat izango du. Kanpotik oskola arrautza ustela izango da, beltza. Otu zait, txokolatea txuriarekin. Bueno, txokolate arrautzak, eta barruan eukiko daulako sorpresatxo bat? Eukiko da, mus bat. Ez, eukiko da, mango bihotz bat. Bai, ingo duguna mango bat ezer gabe, mangoa helduta bada bestu behar, ez azukerrerik ez ezer. Birrindu, hau izostu ingo du eta bolatxo batzuk izango ditu. Hau, gero, jungo da zen, mus bat ingo du, jogur mus bat erakutziko dizugu egiten, eta gero, sartuko dugu gorringoa barruan. Izostuko dugu, eta gero, txokolate urtuko dugu, hor sartuko dugu, eta geratuko da oskoloak kanpotik, eta barruko musa urtu dingo da. Eta lur moduan, oioak lurrean jartzen badu, gaieta batzuk berrenduko ditu. Horrela, ez dakit. Polizia geratuko da, hori Bai. Hau, legunean zuk esatezen modu, bat bihurria eta bestea, sano aldera botata, fruta pixka bajateko, hor biteliren aukera dugu. Bai, nik gaur simple egingot, eta Macedonia batekin fango gara. Macedonia komplikatu azara, Macedonia batekin, segun zenbat fruta eta zelan sartzen dizkizu. Errez aldera fango gara, fruta hartu, moztu, eta listo. Gero egingo, baina oso erreza da. Buruko minak gaurkoan nik hartuko ditut, eta horrela izango dira. Mangoa zuritu, irabiagailuaren ontzian sartu, birrindu eta izotz molde batzuk beteko ditu eta izotz gailura sartuko ditu. Gelatina xafla urrotzetan sartu eta beratzen jarri. Zuringoak eta azukrea Maria bainuan jarri eta 75 gradutara igoko ditugu. Jarraian merenge bat ingo du honekin eta gorde ingo du. Jogurra esne gain erdi arrotuarekin batu, pixka bat epeldu hortik eta gelatina xaflak hor urtu. Jarraian hori jogur eta esne gainari gehitu eta gero merengearekin batuko du. Mauka batean gorde. Arrautza itxurako molde batzuk erdiraino bete, gero gure mango bihotzarekin bete, ondo estali eta izozgailuan sartuko dugu. Txokolateak urtu eta behin gure arrautza gogortuta dagoenean, txokolate urtuan sartu eta utzi desizosten. Gaietan birrindu lur moduan jarri eta arrautza gainean jarri ondoren gozatu. Orduan, mango edar bat ekarri dut, kasu honetan. Nik uste dut erdiarekin nahikoa daukagala. Hemen ingo duena asmoa da, nik ekarri dut, aldala behar dituguna hemen gero ondo ateratzeko, silikon askoak, hori da. Besteak izotzeskoak gero gogorra badira, golpe batzuekin aterako zan, baina hauetatik hobeto aterako da. Eta gero, hau jungo da, asmoa da, hauek izango dira, silikon askolako arrautza itxura daukaten molde batzuk hartu, gure jogur mosarekin bete, gorringoa, izostua barruan sartu, estali, eta arrautza erdia. Arrautza erdia izango bai. Barruan ez da ikusiko. Gero, kraskatzen dugunean ikusiko da. Lehenago ez da ikusiko. Horregatik egosia. Izan daiteke. Unako zerbait. Egosia, baina gozo hori. Eta ez ez, orduan, hasiko nahi, mangoa zurituko dut, eta hemendik pusketak aterako ditut, esan dako, erdiarekin nahikoa izango dudanez, hau zuritu, eta birrindu ingo dugu irabaia gailuarekin. Errezadez. Niri galdetzen doztenean mangoakin, emairaztu mesedez, errezeta goxo bat. Mangoa jan, zuritu eta jan. Mangoa hain da gozoa, berez, eta aragitxua da niri besta ez gustaten oran osagai askorik jartzia be. Eta honetarako mango heldu bat erabili, gozo dagoena bera bakarria. Horrek goxuak egoten die. Eta gaur zigorrek egingo da merengea. Normalean merengean ikusten dut etxean mundu osoakin jauela, zuringoak, arrautzan zuringoak eta azukrea nahasi, arrotu arte, eta holan zuri apar zuri bat atara arte,
Eta hori, merenge frantzesa da. Nik uste dut etxien jeixenok egin joguna. Baina merengean 3 mota desberdin dauz. Badau suitzarra, gau zigorrek egingo dauena. Horregatxik jarri dugu hementxe Maria bainuan goporra. Eta gero, zaiena, 3 zaiena dela, italiarra. Italiarra. Egin dugula, batzutan egin dugu, eta txorien. Mi egin bat egin bar dugu, eta bai. Egin izan dugu. Egia da, suitzarra eta italiarra diela frantzesa baino askoz be egonkorrauak, gogorrauak, eta hori erabiltzen da, merengia nahi badugu, gogor, gero kosinatzeko, forma desberdinak eta emoteko, 3 geixen balixo da. Eta berandu hau jateko ere, azkenean bietan era batera pasterizatu ingo dugu, guk hemen 3 eta 5 grautara jarriko dugu zuringo hau orduan, esan dezagun, beste frantzesa da zeioen egin eta jateko. Eta hoe ez dakit, sopletearekin ero gainerre eta jan. Ordea guk ingo suitzarra ero besteak, ja irauten dute denbora gehiago behin oskaioan gordetan. Oso ondo. Eta, hori, bakar dauka azukrea eta gorringuak, zuringuak. Eta, orduan, zeliakoek bai, alda behan. Eta bada prestakuntza bat oso adina dena, eta arrautzak erabiltzen ditugunean, beste postre baten, normalian igual bakarrik, gorringuak erabiltzen ditugula, aldugu aprobetxau, zuringuak gordeteko, eta merenge bat eitzeko. Adibidez, arrautzesnia itzen dugunean, badau Frantzian olako postre bat, uartea deitzen dela, isla flotante deitzen da. Hori ingen ontsorien. Hini izan dugu, eta da, arrautzesnea antzerako bat, eta hortarako gorringuak erabiltzen dituzu, eta gero zuringuak arrotu alako merenge baten, eta gainean, uretan uarte bat izango bazan moruan, koiareakin jartzen dozuna, ez? Eta azkenean, merengia, gaur egun ikusten da maukakin erabiltzen dela, eta apar politxak izaten diela, baina garai baten, 19. mendea hasiera arte, merengia koiariakin zerbitzatzen zan beti. Koiarak adabat jarri, eta listo. Kenel bat bezala? Ero, igurtzi, segun gainean inbargo du zerbait, igurtzi aldozu, ero, listo. Bertan izan zen, Frantziako karem, gastronomoa, sukaldaria eta arkitektua. Frantziarra erabilizabela mauka lehenengo aldiz merengeakin gozogintzarako. Beraz, bera sorgotzagu. Limoi tarta honeko lan merenge pikuekin, da gaur ezagutzen ditugun, holako beste hainbat postre. Ikusi ez zaila, oso postre zaila gaurkoan, hartu dugu, mangoa. Eta oingo duguna gutxi gara gainetik bota, eta gero horrelako espatula batekin ero ireki, dana beteko dugu, eta sobera daukaguna. Bitu, hau da truko ona, Kanpora. Zein? Hau, zuken jozuna, zen nire bigreko nintzen onan koiariakin, borobil bakoitzian eitzen, gaina desesperatuaz, a ber, guztau ja. Bestetara ere, zerbait kanpora aterako da, eroriko da. Orduan, praktiko zaun aldera botata, hartu holan, eta zabaltzen dugu danean, gaina geratzen da formaekin, eta gero nahi izan ezkero hauek, erdi izostuta duenean, atara, eta batu inaldikizu eta bolatxoak ere egin, nahi izan. Hau, txokolaterekin behorrela irekitzen dute. Honen moldiak normalian izaten di bonboianak eta bonboiak eta itxekoa, baina kasunetan bonboia biharrian, holako trampantojo bat itxeko erabiliko dugu. Eta hori alde batetik mangoa, eta merenge suitzarra egingo zu. Merenge suitzarrak bauzka bere trukuak, edo bere komplexutasunak, ez? Bota, nio intxina torta. Ez dakit komplexutasunak dien, baina azkenean, berotu inbiozula gopora edo Maria bainuan jartzia, azukria bertan ondo disolbatzeko, eta orduan zu azukrea hutsa erabili bidez. Azkenean, azukre pinportak desagertu itzen die gure hauan, eta beraz, emaitza askoz finagoa izeten da. Eta da hori, bi aldeak, desegiteko azukria, erabat, zebestetara denbora gehiago beharko inun irabiatzen, eta besteara, pasterizatzeko. Orduan, guk hemen jarriko duguna azukria, eta bi arrautza zuringo. Bestiak, gorringoak, behar baitu beste zerbaitetarako gorde, patata tortilla bati, krematxu puntu bat antzeko, arroz esne bati emateko, eta holan bebai krema puntu emateko, eta horiek, oskaioan gorde, egun bat ero bi asko jota, gehiago ez, eta estalita. Eta gero truko bat ez dakit kontau aldan,
bota. Baina hor ikusi dut gelatina xafla batekin, opare batekin. Bai, baina hau izango da mus bat inbar dualako. Bale. Bai, Orduan, musa hori ez da gero merengea egon kontzeko. Ez hori inalda, honei, batzuk, italiarrari botatzen diote baita, gero gelatina, eta mus honi gorputza emateko ero, azkenean barrituna, gelatina xafla hori. Eta, bueno, aizea zeinek emango dio, esne gaina erdi arrotu eramango du, baina batez ere, oin ingo dugun, merenge frantzes honek, horrek gorputza emango dio. Oso, no? Hala. Gelatina, gaur egun asko jaten dugu, edo asko erabiltzen dugu postrietarako, jendeak bai gainera eroste ditu ja ez xaflatan, baizik eta horako jogurtxo potietan, koloretakoak, zaporeta desberdinetakoak, baina sustraiak aintzinatik datoz. Eta, aintzinako Egipton jada, basauen gelatina holan elikagai bezala. Erabiltzen zuten, Bai, erabiltzen zabe. Basekiten ona zala, zurrendako, eta... Kolagenua da, emoten zauela. Eta hitza, bitxia da, latinetik dator, eta gelatina dator gelatusetik. Eta gelatusen antzera zaukau? Izoskia. Gelatoa. Hau da, izoskia. Ze berez, esan nahia da, zerbait izostua. Edo izostua esan nahi da, gelatok edo gelatinak. Orduan berez, hortik dator, ez dakit testuriagatik izango zen, edo horregatik. Baina, berez olan ofizialki edo industrialki, hobeto esan da, 1682an, Denis Papin izeneko fizikari frantziarrak berak sortu zauen animalixen ezurretatik kolagenoa ataratzeko metodo bat, eta hortik ja ataratzen da gaur egun ezagutzen dugun gelatina modernoa edo koizpen industrialean, gelatina hortako gozogintzarako, eta ez da bakarrik normalen gozogintzarekin identifikatzen du, baina gazietan ere pila bat erabiltzen da. Eta honi, holan, guk sukaldaritzan erabiltzen duguna, eta behin baino horietan irakurriko zenuten da, arrai bustana doitzen zaiona, eta gehiago da, hori dauzkalako eskata moduko lauki hauek dauzkalako. Baina ez dauka, justo arraian mundukin ez dauka honek ezerrez. Hauek behia eta txerrikien artikulazioetatik eta ateratzen dira normalian gelatina hau. Hori da, fabrikazio industriala edo, edapen masiboa izan zen 1875an, eta hau itzen da, txalan da, txarritzen ezurretatik ataratzen da, olako konposatu batetik, oseinatik, dala olako hauts batetik, eta gero hortik sortzen dira, gaur izagutzen dugun gelatinak, gozogintzarako, gauza gazixetarako, eta bebai, farmazia munduan, eta, ez bakarrik gastronomia munduan erabiltzen den produktu bat atarateko. Adituek esaten daue, prozesu hau ikustia industrialki, zelan ataratzen da bien, ondakin horreitatik, ezurren ondakin horreitatik, egiten dabelako olako disoluzio bat, ez dara bape atsegina ikusteko. Usaia izan behar dolako toki baten. Hori izan benatzen ze, gaur egun ikusten dugu gelatina, neutrua dela, baina horren usaia fabrikazioan, omen dela, ez atsegina. Ez atzegina. Hori da. Bueno, hemen Patri zerrez, ingo duana esne gaina gopor bat horrotzan eukala, lehen izosgailuen eukin dut, saio hasi baino lehen arte, eta ingo duana erdi arrotu, bestela, hemen zatatatzen ibiliko gine, baina ez duan ez behar ondo arrotuta, eskuekin ingo dut, eta gero honi jogurra gehituko dut. Hemengo pixka, gero lapiko batean jarriko dut, hori berotu ingo dugu, eta bertan gure bi gelatina xaflauek desegin ingo ditu. Gelatina bukatzeko, gai horrekin bukatzeko, egia da, garai baten oso modan jarritzala, ze olako jogur pototxuak dienak horrek gelatina zaporetakoak eta saltzen dienak, horrek, saldu zien azkenean, kaloria gutxiak. Da, jende helduan dako eta oso interesgarri ziela, ez beti esaten da, ez? Bai, eta gisa da oso interesgarriak diela, baina erosi biharrian, guk hemenik txorienetik, gomendatzen dut zuegu, olako gauza bat eitxia, eta, etxien jatia, ez? Aldo zuen etxien, hori jogurrezkoa edo zein zaporetakoa zukuekin. Zuekin, hori da. Gelatinak hartu eta horrelako xaflakin, ero hautzean dauenakin, hartu eta zuke egin zure gelatina, zapore. Gaur egun gaina saltze dituzte holan zapore desberdinetakoak, eta berez,
Baina, bueno, zuk esan, sukuak egin da, etxean egindako suku batekin, aukeran, hobeto, nahi duguna da gelatina sartu, ez? Hori da, gelatina sartu, ze asko esaten da, honek, ez dakit, 39 kaloria dauzka bakarrik, potetxo bakoitzeko. Bueno, eske, ia dana, ura da gelatina apurtxo bat. Orduan, kaloriak bakarrik ez, baina horrek azukre pila bat aukitzen da. Orduan, guk etxean eitzen badugu, askoz osasuntsuagoa izango da, hori, 100 ziur eta jasangarri xaua. Lengunean entzunuen podcast bate honintzen entzuten, enoa beratzen, enoa spoiler egiten, baina Luken eri pasatu diot. Nola aurkitu zuten sakarina, eta sakarina mundu mailan, herrialde batzuetan debekatuta egon zala, bai? Eta bai. Baina hori da azukraren lobiagatik, ez? Ez aurratu. Ez aurratu dena. Spoilerrek ezin, baina beste egun baterako gidoia? Beste egun baterako itzein godu. Beste egun batean hola azukre kontuak ero, zerbait prestatuko du sakarinakin, patrio, itzeiteko sakarinak. Baina, ostra, kriston mafia eta sakarina kontuak, pentsa, gaur egun? Gaur egun egia da, edulkoratzaileak baditxugula pila bat, garai batan sakarina bakarri izan, baina gaur egun, badaukagu azukre zuria erregea dela, baina hemen txorienen erabil izan dugu, askotan erabiltzen dugu panela azukrea, koko azukrea, eta beste motatako edulkoratzaileak, bai likidoak, bai, hori ez, granulatuak edo azukre formakoak izango zirenak. Eta argi dau, txokolateak beti azukrea ez dagoela izan bier, baina guri gustatzen jagun txokolateak bai ez? Bai, tamalez, gehiago ero gitxeo, baina azukreakin behar dugu. Lengonian, kotillatzen egon nintzen sarietan, Lukenek bai pasazostan bere perfila, eta sare sozialetan, deskubritxu naben, perfil hau, Xabier Urizarrena. Xabier Urizar da gozogile bat, txokolate egile bat, hobeto esan da. Bai. Txokolate somelierra, iruindarra. Eta ezagutza ditugu ardo somelierrak, ez? Ardoa daztatzen da den jendiak, garagardoak, orako gauzak, txokolatiak inantza, berdina da. Bai, eta gainera, berak ez nau, erritual hau dela oso zorrotza. Berak dauka marka bat, Xabier Cacio Tasting, eta Cacio Tasting hori da bere marka pertsonala edo bere enpresan izena, eta horrekin emate dutza aholkularitza beste txokolate egile batzui, eta itxe itxu, hori, dastaketak. Zu kuadrian Errioxera joaten mazaren bezala, upategi batera arduak probatzera. Bai. Berak itxeotzu berdinak, baina txokolatearekin, txokolate pusketa desberdinak, eta, azkenian aztertzeko, txokolatean jatorria, txokolatean, azukre puntua, kopuru, ez dakiz zeingo dauen, baina, berak ez dut dauen, garrantzitsua dela, lehengo bizta, bilgarria ikustea, usaimena, usaintzia, zetorten jatzun burura, arduakin gertatzen da mesela. Bai. Hore dauka, ini aukituak kafeana, ez dakize. Eta guri igual, eskapatzen zaizkigun gauzatzu, beraiek esan da gero, ez diziozu hor txakolinari hartzen ezurdun fruten saporia, ez da doro. Ostra, bai. Igual zuk ez dut matarako. Baina, behin esaten dizutela, eta txokolaterekin berdin izan da. Bai, berak esaten dau, ez biteli ezer. Hemen, iritsi da 64 gradutara, eta jarri dut arrotzen, eta hemen ingo dena, merengue trinkoa nahi dugu. Kontutan izan azukre guztia hemen daukala, ez negaina iztio bota azukrerik, jogurrak ez dauka azukrerik, eta gero mangoai ez dio bota azukrea. Eramango duen azukrea, da hemen daukan 65 gramoak, eta txokolateak emango diona, gaineko estaldura, estalak egik izango. Alez, lasai, hartu arran sasakon, ez da pasatzen, ezer, ona da. Eta oingo duana hemen, jogurra naziko diot, ez negain erdi arrotuari, eta hemengo pixka bat hartuko dut, berotuko dut, eta hor gelatina xaflak desein ingo ditut. Gero, honekin naziko dut, eta ero hau, merengue honekin, eta izango dira hau, arrautzak egiteko erabiliko dut. Oso, no? Xabierrek esaten dau, txokolate industriala guk ezagutze ditugunak, hau dendetan eta saltze dituzten tabletak, honek diseinatuta dauzela, kantitate masibotan edo kantitate handitan jateko. Eta gero, badauela espezialitateko txokolatea, hau da, igual barra bakoitzak, 9 gramoko, kostatzen da 7-10 eurotan, hortxe dauela, eta hori da, pusketa bat jateko. Pusketa nahikoa da, asetzen zaitxuela, ez? Asetzen zaitxuela, da gehi hau da, momentu hortaz, disfrutatzeko, aputxo bat, kontzientziaz, ez? Bai. Ez, olako ogitarteko bate itxeko ogixakin, da, ez da,
beste kontzeptu bat dela. Vale. Berak Baskulinary Centerrekin eitzen daulan, bebai kolaboratzen dago Iruñeko txokolatesko atmosfera ekitaldian, berez, bueno, bada txokolatean aditua Euskal Herrian. Eta, ez dakit, niri gustoko jaterolan txokolate... Horako kata bat ikia ondo. Bai, dastatze bat itxera. Segisa, bueno, guk aman komunian daukagun laguna, Bizkaiko Txakoliko Iñakik, bueno, bera somelierra da bera, bueno, bai, izan ditxuelako dastaketa pila bat. Eta bera, kontauzustan, bueno, olako dastatzaile profesionalak eta dauzela bebai pila bat, eta itxela arduak, garagarduak, eta, bueno, patxarrak eta puruak. Puruak, eta hor ze zapore hartzen dira. Erreteko puruen eta horren dastatzea bebai, badauela, bueno, gaur egun dago urarena. Hori esan manezioen, zerbait zaporea daukanen guztian egongo da. Bai, danetatik, baina holan zelan zailkatze dituzte jatorrixan arabera, eta, bueno, gero irizpide desberdina dauz, produktu bakotzen dako. Nikolan egin doten interesgarri xena, inauen txillidan lekun, Euskolabele kantoratutako lako ekitalde batera gonbidatu zuztien, eta inauen olio dastaketa bat. Bai, nik olioa nein. Eta pentsau jaten, jo, brutala. Ze beti gauza itxuta, hori ez, edariekin eitxera, baina olixuakin, txokolatiakin da, gure egunerokotasunean jateitxugun produktuekin oso interesgarri da, ze gauza berrixak ikaste ditxuzu da jozela aztertu oliba olio on bat. Nik esan nien, ez da ogiakin ezin dut guztia, ogiakin berdina ez da emaita. Hori gero, baina oin karta hemen, eta gero, bueno, guztu ezberdinak, eta ez dala hasieran sartzen duzuna gero hemen pikante punta hori. Pikantea, da bai, olako faiuak, eta gainera, hori, ematotzua irizpideak, zuk bebai, identifikatzeko, oliba olio on bat, oliba olio extra virgina dan edo bat, holan gehiago normaltxua beraz, oso politxa da, hori, usaimena, bastamena, ikusmena, eta jatzea itxoso, bai, politxa da. Bueno, bat, ben ikusi oso, nola, sartu ditugun bi gelatina xaflak hiderratatuta, urrotzetan, eta desegin izaizkiu. Hau, nahi izan ezkero, agarra erabiliko bagen nuke, eta horretxian baldin bako zuek entzeko, irakinin behar du. Esne honek ero, likido batek irakinin behar du, minutu batzuk, eta ero desegin iten da, eta gero egia da hori bero botatzen badiogu, hau pixkat jetxingo digula, orduan. Nik hemen egia da gero gorputza gure merengeak emango diguna, eta hain garrantzitsua da, hemen ondo nahaztia gelatina denean ondo zabaltzeko. Oso, no? Bueno, dastatze prozesuak ematen dau, ez dakit, gauza moderno bat dala bebai, ez, gaur egunekua, baina, bueno, aintzinako holan komunitatetan eta bebai, asko itzen zen, adibidez, Grezian eta Erroman, ardoakin lotutako erritual pila bat dauz. Ez bakarrik dastatze prozesu hori esperimentatzeko, baizik eta, zaukien olako lotura soziala eta lotura espirituala, ez, lehen garai baten, ardua eramaten zen, jainkoak ohoratzeko modu bat bezala. Eta, bueno, gaur egun, guk gehiago edo 21. mende honetan, ardua gehiago... Oso sinestuna, gara gaur egun, eta ohoratzen ditu jainkoak pila bat. Gure lotura gehiago da, soziala. Olakoekin. Eta, bueno, erdiaroan, hasi zen gehiago dastatze prozesu hori formalagoa izaten, azkenean bere izteko da salmenta prozesuan, bere izteko, ez? Berez, ez dakit, nire interesgarrixa pentsaten jat. Ze egisa da, horaz iziela honek esaldixak de no me la des con queso erderaz esaten dana. Hori saldu dizute, kastarekin saldu dizute. Kastarekin saldu dizute, da ardo txar bat identifikatzeko edo lan ez. Eta orduan, hasi ziren horaz zertzen, lurrina zein zan, textura ebaluatzen, eta bueno, holako gauza asko. Hori iten zan lehen, hori nola da, oliotan saltzen duten gazta hori, edo upategiak izate zutenean, lehen, karo, ardoa ezin, juten ardoa saltzen jatez tabernako juten zan, ardoa iten zan tokira, eta probatzen zuen ze ardo zeukaten, eta gero, eroste zituen, 3-4 kupela, eta eramaten zuen. Eta zeukatenean ja erdi ospindutako ardoa lehen aurrena, gazta pixkate, dastatuko duzu gazta pixkate aurrena, ez? Eraten hasi baino lehen, eta horako gazta fuerte bat ematen zioten, eta hori janda gero, ezeren zaporerik ez zuten hartzen. Hori da. Bueno, dastatze prozesuan, zigor, bakarrik esatia. Txokolatea deitzeko, Europako araudiaren arabera, 25%
kakaoa izan behar dau. 135 gutxienez Bai, kakao. hori, nahiko erresa dana, ez? Gaur egun, txokolate txuria, igual txokolate, ezin izango esan deitu, baina txokolate esnedunak da horrek, normalian 150 edo joaten die. Baina txokolate txuria, ez dakit txokolate aldan deitu. Bueno, dauka hori manteka, txokolatearen gurina Gantza. ere esaten dana, gantza. Bai. Eta, nik, bitu, hemengo, gaurko errezetan nahi nuen, froga nahi nuen, ez gustatu emaitza, eta txokolaterekin indut. Baina erosi nuen kakao gantza. Estaldura iteko. Estaldura iteko, gaineko estaldura iteko. Eta kontuz, erostera zoaztenean, ze kakao gantza saltzen dute, baina espanetan eta ematekoa be, bai. Bai, baina eske... Marrui zaporia daukena. Kontuz ibili baza erosteko garaian, Bai. nun eskatzen duzu, ze badago bat gozogintzarako eta olakoetarako dala, eta horrekin zuen txokolatea etxean egitea badaukazue, baina emaitzezei gustatu orduan erabaki dut. Betiko klasikoetara jutea. Estaldura txokolatea. Txokolate estaldura normal bat, eta gaina simpleago batetzen. Bueno, hemen, ja, dagoeneko gure merenge suitzarra listo, eta orain, naziko dugu hemen jogurrarekin da, esne gainarekin gogoratu, mauka batean sartuko dugu, eta ingo itxuguna da gure arrautzak bete. Oso ondo. Eta hori, txokolate estaldura bat, edo txokolate saltza bat prestatzerakoan, hemen ditxorinetik, beti gomendatzen dugu txokolatia hau erostea, postrietarako berezia dana, edo zuei gustatzen gatuen txokolate bat, espezializatzeko txokolate bat nik ez nagoen gomendatuko, azkenean errentagarritasunagatik eta putxo bat penagatik, ze hori da disfrutatzeko pusketaka, ez? Baina, olakoak nik gomendatzen ditut eta etxean itxeko ikusten zuen zer ez da, bakarrik Maria bainuan hori ez, kosinatzea, agian gurin edo esne gaina putxo bat botatzea, errezeta baterako edo besterako baldin bada, baina bestera, holan, saltze dituzten, horre, txokolate siropak, txokolate estaldurak, prestatuak horre dienak, ez dakiz daukien barruan, ze horrek segitxuan berotzen die, segitxuan osten die, segitxuan gogortzen die, baina zaporian be, antzematen da artifiziala dira. Horrek erabiltzen dituzte asko jatetxetan da holan, eguneko beno apaintzeko gainetiko la txorrostada bat bota, eta hala, hor daukazu. Bai, horakoa esartzen dituzte, bai, karameluanak eta holakoa, baina, ez dakit. Bueno, hemen, nahi izan nuke mus moduan jarri, katiluetan jarriko genuke oin, eta gero, esan dakoa, hemenek daukanez gelatina pixka bat, ez pentsa holako, esan gorputz trinkoa geratuko, esan tarta batean egiteko moztuta, pixkat oso biguna asmoa hori da, gero, biguna egotea barrutik. Panakotan antzekoa edo? Biguna hoa. Horrendik eta nahiko biguna da, oso katilu batean jogur aizetsu bat jatea moduan izango zen. Orduan, oin, hartzen dugu hau, euki momentu batez, bezere. Mangoaren bila, no? Ointxe goratu nien mangoa bardu dala. Esaten, zelako erantzunkizuna zei bihot nik oinonekin. Osa, oinonekin, honek bete? Etxetik. Gure gorringoak ekarri jote hemen prestauta, behitu. Orduan, oin, hartuko dugu, nuntzi dut, hemen txek. Moztuko diot, punta, gure izak pasatzen maizkiezu. Hemen ikutxo. Beraz, pentsadozu itxia holan opari bat sartzia barruan? Osa, mangoan sartuko zu? Mangoa, ez sartuko, babarrun bat hemen? Ez, oparitxo bat, hori txokolatezko arrautzak horre saltzea dituztenak, barruan jostaiu txikitxo bat daukenak. Euro bat, sartu bat dut. Bueno. Behitu, oin, hemen, golpe batzuk. Hori izango zen, errautzan zuringoa. Hau da, hori da, zuringoa hemen daukagu, gorringoa. Sartzen dio barruan, izostuta dagoela, hau etzetik garrita izostuta, eta gero, ze politak, berriro, zuringoarekin estaliko dut. Izozgaiura sartuko dut, 3-4 ordu, gogortu arte, eta ero asmoa da, hau gogortuta dagoenean, txotz bat hartu, eta hemen sartu, eta gaineko oskola egitea arrautza honi. Egin aldugu hemen frogaindu baita, Artera bi, itxatzi, ez dauka arrautza forma, egizan oso arrautza arraroa ateratzen dala, Baina arrautza erdian itxura hobeto geratzen da, eta gero hori, estaldura honekin, gainetik jarri. Hemen hori, jarri hola, pixkat, eta lehen indugun berdina mangoarekin hartuko dugu olako espaktula bat, eta gehiagizko musak endingo diogu, hau hemen, holaxe, golpe batzuk, beti. Orduan, batzuk izango dira txokolate txuriakin bilduta, eta beste batzuk beltzakin.
Orda, no? Hemen, gehiagizkoa. Kenduko diogu, hemen, baliatu. Eta hau izozgailura doa. Izoztuta dagoenean, etorriko gara, eta sartuko ditugu gure txokolate horretan, eta ikusiko dugu emaitza. Honek arrautza itxura egin dugu, bi batu ditugu. Dinosaurio baten arrautza. Bai, eta hemen ondo, baina ez da dinosaurio, ez da arrautza. Hobeto da, hartu, eta hauek erdiak atera dira, tekuste duzu izoztuta, eta txokolate igurtzeko, inbardana, txoz bat hartu, eta gero, nahi da eskua patatan jarri. Bai, patatan, ze bestela papelean jartzen bauzu, hau nik patentatu behar dut, Patentatu. Markatu. Ostras. Zer gaizki gauden. Baina, egia da, hemen bestela, ikusten duzu eta jartzen dituzte sukaldeko paper gainean, labeko paper gainean, baina gero hor paperean pila bat geratzen da. Orduan, iturrietak, hau, patatatatutu, eta hor, ze polita geratzen dira, eta patata batekin, ze merkea, ez duzu erosi behar inungo gaiurik. Olako trukua bebai txorien, ematen ditu. Eta doaine gainera. Bueno, balagunok, hau da, eta hauek izoztuta daude, hauek erabiliko ditu. Zigor oso politxa. Eta gero, areia indozu... Areia ino, patata birrindu du, eta patata area... ez, galleta. Galleta, bai, patata kontua gora eta bera. Patata esperote zen. Eta gara ordain ditu digute biteli, hau da. Eta ondiokan astelena da. Aste luzea datorrekin bo, animo! Bueno, esan dagoa, hemen daukazue gure mango eta yogur arrautza. A ver, barrukoa, bitelia. Hore egin zazuzuk, eta gorringoa... Labantxo batekin? Ez dakit, ero, olean, krak, joa. Nik ez dakit, Eizuzuk. Ez, eman. Ze, erorin zei pixkat, onatzen du, kraskatu indala. Bai. A ver. Arrautzi apurtu iratzu! Ja, bueno... Eso ez da zorrekin apurtzeko. Badauka, gorringoa badauka. Bai, badauka. Zuringoa ere bai. Eta gero sojan edo eukin dugu, arrautza hau, eta horretik da, kanpoko estalduera beltza. Xua. Da, polilla, kultego. Ez, azkenean da, hola, pixkat, umekin... Mira, textura dina dauka, frutan ikutua, txokolate eta galleta. Hau, oso goxua, benetan. Mangoa hemen daukagun ondan, fruta gehiago jen barko du, ez peditele. Hor dauzen danak. Venga, oin, fruta gehiago, Macedonia fruta. Bueno, arrautza batzun ostien, holan plater nagusi bezala. Bai. Gorputzak postre harin bat eskatzen da. Bai, mesedez. Eta, bueno, nik Macedonia bat egingot. Bueno, fruta batzuk ekarri ditut, ikusitxuna, granada, kakia, kiwia, baina, hau, edozein frutakin erike. Udarea, sagarra, edo marrui batzuk. Bai. Errezeta, ez dakit errezeta aldan ditu, baina, Bai, bada, noski. Pausoa, hau da. Laranjak zukutuko ditugu, azukriakin nahasi eta gopor batera pasako dugu. Gero fruta moztu ingo, goporrera pasa eta mendakin zerbitzatuko dugu. Beraz, hoixe da. Ja, baina, bueno, badauka bere... Baina, einen bida. Hori da, eta nok egiten du gaur egun, nok egiten du fruta Macedonia bat? Egiten du jendeak? Egia da, ez, igual nik ikusi dut askotan, holako... hotela hundixetako bufetetan eta hori ikusten da, igual aurreko egunek, aurreko egunetik sobraudan igual fruta edo, Bai, horre baliatzeko eta erabiltzen da, ja daukasuna ondo helduta fruta, egiten du, eta ero eguneko menuan. Baina bestela jendeak, ez dakit, postre baten ero latan konserban saltzen duten Macedoniak frutadunak, eta bestela oso gutxik, igual udan ero norbait egiten du, segia bada ere, hau, normalean fresko, urte guztian hartzeko bada zerbait, eta aukerak pila bat dauzkazu, gero, egokitu zeike, sasoiko frutetara ze, adibidez, udan, igual ez dauzu ingo laranja sukuakin oinarrixa, baitzik eta musika suku batekin, baina eta frutak aukeratuko dituzu, sasoikuak. Bai. Bueno, nik hilen duen Macedonia frutak eta beti almibar bat iten genuen, almibar horri azkenian azukrea ondurtzeko, eta almibar horri be, zaporea ematen zenuen. Iten zenuen, limoiarekin nahi izan ezkero kanela pixkatekin, patxar pixkatekin, kanela bat,
bat, almibar bat, eta baita egin izan dugu, udariak ardotan, hartu ardoa, azukrearekin, kanelarekin euki, denbora desentean loditzen, eta gero horrekin egin Mazedonia bat. Orduan, beste ikutu bat emango dio, hor, egia da, nabar, frutak eta agian, ez dute horren beste nabaritzen, gehiago indugun almibar horrek hartzen du, horren indarra izango du, baina komplikatu atzarete zuen nahi duzuen guztia. Ja da, luxuzko Mazedonia bat, Bai. Baiten, zeuze. A ber, hori, nuen diten genuen, hotelean, Lope de Aro hotelean, boste Michelin izarrez, bost izarretako hotela, gure garaian, eta han bufeta zeukan. Goratzen naiz orduan, 5.000-6.000 pesetagatik oso ondo jaten zendun, goi mailako sukaldaritza, eta lepo jartzen zinen. Osa gaur, 30-36 euro izango zienak. Hori da, baina orduan, ni goratzenaz, orduan ja Martin bategana jutea ero zien 8.000 peseta. Eta hemen 5.000-gatik jaten zendun oso ondo, gaina zan goi mailako sukaldaritza, baina bufet eran. Hau da, zuara joan, eta jana altzen duen nahi zenun guztia. Eta ziren, azkenean, egoten zana, abakanto entzalda bat, izaten genuen makaiago entzalda bat, gero bigarrenak eta asko izaten ziren, txalmasaiak, bustana egon altzan, gero makaiagoa pilpilian bizkaitarreran, horrelako, izan dezagun, janari elegantea egoten zen. Eta hor, artean, genukan, horrelako, frutakin indako Mazedonia bat. Eta hor, botatzen genituen hori. Nik betu, kakia ez duen naiz izan. Guretzako bakizu zer izan da beti kakia ikastolan. Zer? Jaurtigarri bat. Baina ezagutzen ziren, nik kakia oindala, gutxi ezagutu nahuela. Guk ikastolan geneukan. 5 urte. Betu, gure ikastola zegoen toki estrategiko batean jarri. Altura batean. Eta behian bidearen bestaldean frantzesak. Hau da, gaur egun Nevers, dana, gero enteratu nitzela Neversala, baina guretzako beti izan dira frantzesak. Eta frantzesa ziren, gure etxai naturalak. Ikastolak txikitatik eta beti beraiekin, eta guk geneukan zuaitza kakienak, baina guretzako ziren txinako laranjak. Guk holan ditzen genuen, txinako laranjak, eta baganekiun ondo helduta zeudenean horre jotzen bazizun, oso itxaskorra eta niko naskarria zara. Baina mingarria baino, naskarria zara, profeitzen zabien. Orduan, hauek erabiltzek dituen frantzisetako gure lagunei, zehoin gaina bat... Lagunak kakotxen artean. Bat orain guraso da nirekin abadinoko eskolan, eta nitaz gogoratzen zan da, bai, zera. Bai, zu ibiltza zinean goian botatzen da, ni egia onartzen dut, nintzela zuaitzera igoten zana, eta hartzen zituena laranjako, txinako laranjak. Zu katean nolabait murgilduta zauzen. Bale, hornitzaile nintzen. Hori da. Baina, erruduna. Ez, hornitzaile, nik uste nuen lagunek jateko ziela. Oie, Patrik. Katearen parte bazara, erruduna. Nik uste nuen jateko ziela, lagunek. Eta kontua da gero, enteratu nintzenean jaten diela, eta erdastatu ditut, eta ez dago nire fruta gogokoen artean. Ez? Hau da, nik ez ditut erosi inoz. Igual memorisa hori daukatzulako edo, ez? Ez, baina dastatu nioituenean bezitzea, nola, gehiegi gustatu, orduan, ez dakit, Granada, norbaitek ematen badit, ero baldin badau toki ematen, da gaina hori zurituta ja, eta aletuta badao, jan dezaket, gustatzen zait. Baina hori bai, aletuta badao, ireki behar badut nik, ero, ja, ez da gustatzen nahi beste. Eta hor gaina, guri heltzen erakutsi ziguten nola irekitzen diren, eta baduka, bere sistema politi hori, eta... Esan guztazu? Alietan, ebri, ez? Solako... Ez, iten dako, hemen lauki bat, lau, hau, gero hau atera, eta hemen dauzkate, ari horiek, horretan marratxo bat, ireki, eta hortik aleak atatzen dituzu, eta egiezan, fruta, bitxia, eta, sukaldaritzan erabiltzen dela, eta asko, ez bakarrik gozogintzan, ero postrerako, baizik eta baita erabiltzen da, lagungarri moduan ensaladai botatzeko, ero hainbat errezetetan, zerbait goxoa ero nahi duzunean hor, eta bere testura berezi horrekin jatea, hor daukazuek errana, eta aizkuragarri daukazuek zerbait. Eta Mazedonia baterako, politxa da, baina esan dakoa. Errezeta hau, da etxian daukazuek. Gustoko hori da, izango dituzu horrein musika, otzaran etorri dien musikak almibarretan, hori bada klasiko handi bat hemen,
olakoetan ere, nik uste gereziak honek almibarretakoa bakarrik Macedonian inoiz, baina Macedonia hori prestatuetan aurkitu izan ditu dela. Nik ez dakit nun saltzen duten hori bestela. Nik hori ez dute inoiz ere jan. Eta, bueno, bota diozu honi, esan dakoa, nahi duzuen, fruta, baina azkenien pusketatan almibar batekin ero, azukre, zuku bat, azukrearekin juten dena, eta ero katilu batian, fruta jateko modu hori da, desberdin bat, eta erraix bat. Bai. Hauntxe zigorrean gustokoena. Ja, kakia, bueno, zuretzako, Patrine, oso nik ez du, lasai kakia. Bueno, etilinoa eta hitz egin behar duen noin. Etilinoa da, fruta beraiek botatzen duten olako gas bat, eta hori da, azkenean, fruta heltzeko era erabiltzen dena, ez? Sagarra, guk ohitura daukau, gure etxean beti, fruta, aguakatea, heldu nahi ditu danean, sagarra artean jartzen du, eta hori oso ohikoa da. Sagarrak etilinoa askatzen du, eta horrek egiten duena da, ondoan, inguruan dauden beste frutak heltzea. Orduan, banana batzuk erosten baituzu, eta bananak ere baina sagarra da holan ezagunena eta gehien botatzen duena, eta edo zein. Laguntza ditu beste frutak eta heltzera. Heltzeko, sagarra bezalakorik ez da honik, gure etxean sagarra beti egoten da, eta hein handi batean da, gure etxean aguakateak eta bananak beti egoten dira, eta horiek heltzen laguntzen duelako. Orduanik, aguakateak lagun bat erosten diziot, holan kajakada ekartzen digu, 5 kilo erolan, eta niko egizan dode, hola. Gogortxo. Oso gogor. Orduan joten naiz, oskailuan izaten ditut, eta 2 ero ataratzen ditut, sagarra artean kanpoan ataratzen ditut, eta han, 3-4 egunetan, heldu iten dira. Eta beharra da, joten naiz ataratzen aguakateak oskailutik, eta sagarren ondoan hartzen. Eta hor, etilinoak egiten du gainerako lana. Orduan, aguakate bat erosten duzuen, ez ibili, beti esaten duguna, aldala ez ibili ekutzen, hartu duzue, helduegi badago, erabilizazue krema bat, beste zerbait egiteko. Baina gorra badago, lasai, helduko da, ez hori da, jaitak hartzen du da. Ontxe, denda batzutan jartzen dago, denda batzutan jartzen dituzte olako, notatxo batzuk, mesedez, hau ez da zure etxea, eta ez ikutu aguakatek guztia. Hori aipatu den hori... Beste batzuk pegatin aukitzen dago, hau heltzen da 2 egunetan, hau heltzen da, hau gaur jateko dau. Eta zuk aipatu zuen abimaigoetan, zuen konfiantzako frutadendagan jun, hitzegin eta esaiozu frutadendakoei. Aizu, aguakatea behar dut eta gaurra faltzeko. Ero behar dut, eta agian esango izu, ez dakit, ez dut kapatez. Dana daude, harria bezala. Ero behar dut, eta izango dituzte beraiek kontrolatuta dauzkate, badakite zeintzu dauden helduta, zeintzu dauden gogor, eta bitu, hemendik 3 egunetarako behar bada, hauek hartu. Bi hauek emango dizkizut, eta hauek, astebukararako izango dituzu, fenomeno. Eta bestela, fidatu zaitezte, utzi, 3-4-5 aste bete, asko jota, helduko zaizu, aguakatea. Etxean, noiz bai zantzen die. Bai, eta... Juanintzen frutaden dara, eta bananak erostera. Eta danak, zu baino gogorrauak, eta landara hori baino berdia, ez zen berde. Baina, erosi, enitxun asko be erosi, eta etxean be, heltzen die, Guret esan, igual, ez dauz, bixer jateko, baina, aste arte baten erosten bozu, aste bururako ondo dauz orduan. Eta nalako gaitik pasatzen bazaizkizue, guk hemen, hainbat eta hainbat errezaten ditugu, gozagarri moduan erabili aldituzue, izoski bat egin alduzue, banana izoski bat, eta hori bakarri da banana ondo helduta dagoenean. Zati eta moztu, hartu izosgailuan gorde, eta gero irabia gaiagokin birrindu, eta krematxu geratzen da, eta zaino gozua, orduan, ez zibilikutzen. Hemen, fruta dana sartu dugu, eta ontxe ikutu freskotxo bat emateko bai, menda osto batzuk. Beraz, esan dut, honek ez dauka misteria hondirik, errezeta hau, erresa da, ze bakarrik da, esukutu, azukriakin nahasi, aukeratzen dugun frutak jarri, dana nahasi, eta ontxe, katilu baten, zerbitzatu. Koiara batekin, beraz, postre, politxa, koloretsua, eta harina. Eta gero jogurra nahi izan ezkero pixka gainean jarri, aukera aldo, ez ero urren gurian gozaltzeko ere oloa maluta batzuekin, hor? Hola, perfecto. Beraz, hemen txe, eta hemen gure fruta Macedonia.
Hau koiariakin, ez? Bai. Hombre, Koiariakin zuku hartzeko. ban hartzeko. Kakia sartu kontuz, Hola, fruta erzago jaten da. Gure taldekide batek esan da, fruta, jaten da. Ezagutzen duzu? Bueno, bai, ezagutzen dugu. Oso goxua. Eta, hola, nazten dugu astelena. Arrautza eta frutaz beteta. Bixar martitzena. Bai. Berez, etorri gurekin, ze bi arresta oso goxo prestatuko ditugu. Saiatuko gara. Zueko izuegon, eta izango dugu zuen. Agur, arte!